Grabatzen ari garen unean gaueko 11:16 diren honetan, Osasunak eta Realak sadarren jokatu duten Errege Kopako final zortzirenetako norgehiagokaren analisia egingo dugu. Realak majo izerdituta, majo sufrituta utxe eta bi irabazi dio Osasunari eta ondorioz final laurdenetan izango da hain zuzen ere ostiralean egingo den final laurdenetako zozketa horretan. Gogoratuko dugu 11koak errepasatzen hasi aurretik, Osasunak lehengoan Bartzelonaren aurka galdu egin zuela Saudi Arabian Superkopako norgehiagoka hori 2-0 emaitzarekin, eta Reala ere 2-0 galtzetik zetorren ligan Atletiken aurka San Mamesen, beraz bi taldeek azken norgehiagokan ez zuten bat ere balantze ona eduki, baina gaurko norgehiagoka erabat desberdina zen, kanporaketa bat zen, hilala biziko norgehiagoka. Eta 11koek ere noski hori erakutsi dute. Lehenik eta behin, Osasuna horrelaxe atera da, Aitor Fernandezekin atepean, atzealdean lauko lerroan Areso eskuine galetik, Juan Cruz ezkerre galetik eta David García eta Katena atzealdearen erdialdean, gero 3 jokalari, zelai erdian, Moncayola, Torro eta Aimar Oroz, gero Mojika pixka bat hor sartu ohi du Arrasatek erasoko egalean, baina Juan Cruzi laguntzeko edo atzealde horretan mintza laguntzeko asmo horrekin, bera izan da ezkerraldetik, eskuinaldetik berriz Jose Arnaizek jokatu du, eta goian golaren arduraduna Ante Budimir izan da. Reala berriz, Alex Remirorekin atera da atepean, lauko lerroan Tierney ezkerre galetik, Elustondo eskuine galetik, Lenormand eta Zubeldia. Hor, Euskarrian izan du aldaketa, izan ere Martin Zubimendi azken orduan deialditik erori eginda eta bere ordez Urko González de Zarate sartu du. Zakarianek eta Merinok lagundu diote, eta goian ezkerraldetik Barrenetxea, eskuinaldetik Oiartzabal. Egia esan Oiartzabalen norgehiagoka eskuinalde horretatik ez da ona izan. Denboraldi honetan zehar gainera egalean jokatzen duenean, oraindikan ere ikusten da behar bada egaletikan jokatzeko ez daukala garai batean zuen freskotasuna Oiartzabalek, eta goian berriz Andres Silva izan da aspaldiko partez, 11kora itzuli da gaurkoan Portugal Arabeno. Norgehiagoka hasiera benetan oso aldrebesa izan da Realarentzat. Osasuna lehen minututik hozka egitera atera da, ikusi da argi eta garbi zeintzen gorritxoen helburua, hasieratik naiz eta Realak bazekiten jokoa proposatuko zuela, hasieratik gorritxoen helburua atzetikan aurrera hozka egitea zen, goian presionatu, baloiak berreskuratu, eta halako batean jokaldi oso polemiko bat iritsi da. Lehen jokaldia da polemikoa izan da, izan ere Igor Zubeldiak ante Budimir lurrera bota duela, esaten dute batzuk, beste batzuek berriz ez duela bota. Baloirika behintzat ez du ukitu hor Zubeldiak, eta behar bada Ante Budimir erortzen ari dela, hor kontakto txiki bat egon daiteke, baina jada Ante Budimir erortzen ari da, ez dauka inolako abantaiarik baloirikan hartzeko, eta penaltia adierazi ala ez, nik uste bi alde horietatik behintzat epaileak erabaki ona hartu duela lehenengo jokaldi horretan. Hor jada sufritzen, hasiera ikeragarri sufritzen, Reala lehenengo jokalditik, lehen jokalditik, asko sufritu du, eta ikusten zen gainera, taldea ez zegoen fresko, ez zegoen bat ere freskotasunik, eta hori noski normala da, hemen pixka bat parentesia ireki eta norgehiagokatikan zeuden faktoreak ere azaldu behar dira. Txapeldunen liga oso exigentea da, eta espaldin bazara Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid, Bayern Munich, Manchester City, horrelako taldeetako bat espaldin bazara behintzat oso zaila da hiru lehiaketetan freskotasun hori mantentzea, eta Realari lehengoan San Mamesen gertatu zitzaion nekea nagusi izan zen, naiz eta Atletik gehiago izan zela esan daitekeen, ez askoz gehiago, baina gehiago izan zela esan daitekeen, fisikoak asko eragin zion Realari, eta gaurkoan sadarren ere naiz eta irabazi berdina gertatu zaio, eta batez ere hori Mikel Merinorengan ikusten da, ez? Iruindarrak ez du besteetan bezain besteko freskotasunik, ez du besteetan bezain besteko
agilitaterik esango dugu, ez, baloia aurrera eramateko garaian edo batzuetan goiko baloi horiek irabazterako garaian eta hori asko nabaritu zaio Realari. Gerora ordea pixkanaka asentatzen hasi dira txuri urdinak eta jokoaren kontrola eta ekimena izaten ere. Naiz eta mugitzea kostatu zaion, Ander Barrenetxea oso deseroso egon da, adibidez ezkerregal horretatik, Mikel Oyarzabal esan dugu, bederatzi moduan 1000 aldiz errendimendu hobea ematen ari dela hegaletik baino. Andres Silva gaurkoan aspaldiko partez berragertu da, eta hala eta guztiz ere nik uste ukitu dituen baloietan eta eman duenetan taldearen jokoa orokorrean ikusita asko eman diola taldeari, areaz kanpo asko jaisten zen baloiak jasotzera, bazekien zein zen egoera, eta oso ongi irakurri du norgehiagoka Andres Silva alde horretatik. Gerora ordea bigarren zatian, lehen zatia Usnako emaitzarekin amaitu da, aukera handirik bat ere aukerarik gabe, iaia hor jokaldi polemiko hori izan da soilik behar bada jokaldi eztabaidagarriena. Eta bigarren zatian beste jokaldi eztabaidagarri bat iritsi da. Kasu honetan, bigarren zatian askoz ere hobeto ekin diote bi taldeek, Osasuna ja da lehenengo jokaldian baloi bat Remiloren eskuetara bota du Aimar Orozek gaurkoan norgehiagoka ona egindu ikusten da, zenolako jokalaria den, baina behar bada Osasunari ere Realari gertatzen zaion antzeko zerbait gertatu zaio gaurkoan, ez? Saudi Arabian Bartzelonaren aurka norgehiagoka oso exigente bat jokatzetik zetozen Nafarrak, eta horrek eragina izan du gaurkoan ere noski Sadar futbol zelaian. Gerora ordea Reala ere esnatu da, Zakarianek aukera garbi bat izan du, beste ritmo bat sartu du taldeak, pentsatzen genuen behar bada Imanolek bigarren zatian hasieran behintzat aldaketaren bat egingo zuela, taldea fisikoki nahiko akituta ikusten baitzen, baina ez du horrela erabaki eta lehenengo gola 57. minutuan etorri da. 54. minutuan Robin Lenormanek irabazita zuen baloi bat Katenak heldu egin dio, irabazita zuen baloi horretan eta Lenormanek ez du iristerik izan. Epaileak penaltia adierazi du lehen unetik, baina gero nahiko nahaste borrastea egin du, barrarekin hitz egin du, gero barrera joan da ikustera, azkenerako barrera ikustera joan den horretan penaltia izan dela ebatzi du, nahiko aldrebestuta ibili da epailea alde horretatik eta ezin zaio gaurkoan nota ona emanez alde baterako eta ez beste alderako Hernandez epaileari. Zalantzazko jokaldia izan daiteke, baina nik uste inondik inora ere ez dela txartel gorria ateratzeko moduko jokaldia. Nik uste ez dela inondik inora txartel gorria ateratzeko jokaldia. Penaltia interpretagarria da lehen zatiko jokaldia bezala, lehen zatian ez adieraztea erabaki du naiz eta Zubeldiaren kontakto txiki bat badagoen, bigarren zatian adierazi egin du hasieratik, baina nik uste inondik inora ere ez dela txartel gorria erakustekoa hori eta horrek norgehiagoka erabat baldintzatu du. Gero Mikel Oyarzabalek maisutasunez sartu du gola, horrek ere konfiantza emango dio, gaurkoan orokorrean ez baitu txispa handiko norgehiagoka jokatu Oyarzabalek, eta horrek jada norgehiagoka erabat baldintzatu dala ere Osasuna badakigu zenolako taldea den, ez ditu sekula besoa jeisten, baina jada horrek baldintzatu du bai noski jokoan eta baita jokalarien psikologian ere. Jokalaria jada oso haserre zeuden, erabat presaka jokatzen eta saiatu dira, baina ez dute inolako aukera garbirik sortu. Osasunak ez du inongo aukera garbirik sortu bigarren zati horretan. Nekea ere nabaritu zaio Realari bezala, eta nik uste naiz eta Realak fisikoki norgehiagoka askoz ere naiz eta fisikoki ez oso ongi egon, gaurkoan Osasuna baino gehiago izan dela fisikoki orokorrean hartuta, eta batez ere norgehiagokaren puntu garrantzitsuenean kasu honetan bigarren zatian izan dela.
Gero Turrientes sartu du eta hemen matiz txiki bat egin nahiko nuke. Turrientesen norgehiagoka, Turrientesek egin dituen minutuak ikeragarriak izan dira. Egia da, jada 11-10 aurkako norgehiagoka zela, Realari ere aurten eta beste urte batzuetan ere kostatu izan zaio gehiago 10 aurka jokatzea behar bada 11aren aurka jokatzea baina gaurkoan Turrientesek egin duen norgehiagoka ikeragarria izan da. Urkoren ordez, atera du Imanolek, jada Urko erabat fisikoki akituta zegoen, normala da, aspaldi jokatu gabe zegoen Gasteiztarra, eta gaurkoan Imanolek berdegureratu du, konfiantza eman dio, nik uste bete duela, ongi bete duela, ez du sekulako norgehiagoka egin, baina ongi bete du, eta Turrientesek egin dituen minutuak ikeragarriak izan dira. Batez ere zenolako nortasuna duen atze-atzetikan ez baloia aurrera eramateko eta taldea aurreraka eraman eta zuloak irikitzeko ere gaurkoan errazago zuen noski, Osasuna jada erabat erasora joan azelako, egaletatik ere, ez zutelako hainbesterainoko freskotasunik, Aresok naiz eta norgehiagoka ona egin duen, baina ja bigarren zatirako ez zuten bat ere freskotasunik, Nafarrek eta Turrientesen sarrera gakoa izan da nik uste. Gero beste albiste bat ere, Jon Aranburu gazteak debutatu duela, Sanseko jokalariak gain zuzen ere, aurten Real Unionetik fitxatu du Realak, eta Arrobiko jokalariak ere debutatzen joatea oso albiste ona Realarentzat. Eta azkenik, 87. minutuan jada norgehiagoka ia erabakita zegoenean eta Realak baloia hartzen zuen bakoitzean sekulako zuloak ikusten zirenean, Braisek Turrientesen pase baten ostean baloia hartu du, izkin egiten saiatu da Aitor Fernandezi eta honek penaltia egin du, txartela atera dio Horia epaileak, eta Braisek penaltia hutse egin badu ere, aldaratzean Merino gola sartu du eta Realak majo sufritutako garaipena eskuratu du Sadarren. Esan bezala, taldea fisikoki nekatuta dago, normala da, txapelketa asko jokatzen ari da, eta gaurkoan jokalarien jarrera azpimarragarria, oso azpimarragarria gaurkoan, zenolako norgehiagoka jokatu duten jokalari guztiek zenolako sakrifizioa egin duten, ikeragarria izan da, eta hori ere oso kontutan hartzekoa da, naiz eta noski Bigorako zalantza batzuk eduki. Ikusiko dugu Bigorako Martin Zubimendi itzultzen den, behar bada Turrientesek titular jokatuko du, ikusiko dugu ze gertatzen den, kontua kontu, hauxe izan da gaurko esan beharreko guztia, Osasunak huts, Realak bi, Reala final laurdenetan. Urren arte, agur!